eta politikoen aldeko Donostiarron adierazpena. Euskal Herritarrok urte luzez gatazka eta sufrimendua bizi izan ditugu. Azken urteotan emandako urratsek eta sortutako testuinguru berriak justizian eta bakean oinarritutako etorkizun baterako aukera zabaltzen dute. Eragile politiko eta sozialek zein norbanakoek emandako urratsek ekarri gaituzte egoera honetara. Eta etorkizuna eraikitzen jarraitzeko ezinbestekoa izango da denok erantzukizunez jokatzen jarraitzea. Bide horretan lekuz kanpo daude konponbidea oztopatu asmoz jartzen dituzten trabak, prozesu judizial hau eta aurreikusita dauden besteak. Hori dira, traba berriak. Prozesu hauen mehatxupean segitzen duten zenbait Donostiak daude oraindik. Eta zentzu honetan, 35/2 auziko sententziak frustrazioa eragiten du. Orain honetan, lau Donostiar izan dira zigortuak. Joseba Alvarez, Joseba Bermatx, Abur Rodriguez eta Juan Irizaso. Eta 5 lokal konfiskatuak. Ontza, Marruma, Herria, Aritza eta Txalaka elkarteak. Eraiki beharreko estenatoki berrian, eskubide zibil eta politiko guztiak bermatu behar dira. Beraz, militante politikoen kontrako zigorrek zein herriko eta bertitxiere ez dute tokirik ez zentzurik. Nola lortu frankismoa horreko gizako bizarre zigorrak? Nola lortu 1986-tik ona burutu ondasun apurreta hundiena egungo testu inguruan? Sententzio honek gure herriko gatazkaren amaiera garaile eta galtzaile eskemara eraman nahi du. Ozen aldarrikatu nahi dugu, aurrera urratsa, konponbide justuak, denok garaile izango garen eskeman soilik etorriko direla. Adierazpena osinatzen dugunok, sententzioaren aurrean gure kontrakotasun osoa adierazen nahi dugu. Zigortutakoen absoluzioa eta herriko tabernen zigorraren indargabetzea eskatzen dugu. Hala nola, sententzio honek eragiten dituen kaltetu guztietiko elkartasuna adierazen nahi dugu. Helburu honen baitan, konpromiso hartzen dugu gure eskuaren elkartasun zein salaketa ekimenak bultzatzeko. Guztioi, mila esker etortzea gatik danei. Oendik jendia sartzen ari da plazan gezurra baldin badiru diere. Mila esker, lehenik eta behin, gure sumarian dauden guztien partetik Donostiaren adierazpenarekin bat egin dezuen eragile sozial guztiok, horietako batzuk, hemen ordezkatua daude pankarta honetan. Beste aldetik, mila esker, honea, gurekin egon eta ezin izan nahi duten guzti horiek, badakigulako ere beraiek herrikoen tabernen historia luzean zer esanik izan dutelako. Beraz, txalo bero bat denei, duen momentu hortan gurekin gure ezin duzuen eta kasuna batik. Bost dira gaur azaldu nahi dugu bidea nagusiak eta labur izango gara. Lehenbizikoa, kultura eta politikari aterik ez itxi, hori da manifestazio honen lema. Eta hori jarri dugu hain zuzen ere, gure ustez, kulturari gabe ez da olako proiektu nazionalik. Hogeita 50 urtetik gora, mugimendu abertzale berriak euskara eta euskal kultura jarri zituen proiektu politikoaren erdia. Eta beraz, kultura eta politika biak beharrezkotzat jotzen ditugu. Kultura herri bat izateko, eta politika proiektu demokratiko bat egiteko. Ez da hor politikarik gabeko bide demokratikorik. Eta beraz, hori izan da urtetan, 50 urtetan, herriko tabernatik egin den lana. Politika gintza eta kultur gintza uztartzea proiektu nazional bat egitea. Eta itxi nahi dituztenean, Estatu Espainolak ez ditu txokoak itxi nahi. Itxi nahi duena da, proiektu nazional berri bateko ateak iriduko dituen prozesua itxi nahi du. Eta guk horregatik ez zuzen ere mantentzen dugu ez zailua ez kulturari eta ez politikari aterik itxi behar. Bigarren idea nagusia, demokrazia dela jokoan dagoena. Eraso selektiboa izan da Estatu Espainola gure kontra egin duena. Eraso zatikatzailea, euskal gizartea zatitu nahi du. Jarrena gaitu batzuk alde batean eta besteak bestean. Eraso honek gizartearen parte bat erasotzen du. Esparru sozial konkreto bati kalte egiten dio. Independentzia eta sozialismoa aldarrikatzen dugun gizarte sektoreari egiten dio eraso. Eta horren helburua sektore politikoen
eriotz zibila bultzatzea da. Izan ere, ez dira txokoak iztearekin konformatuko. Lehen esan dugu bezala, gure proiektu osoa da, baldintzatu nahi dutena. Eta beraz, gaur 2005 urtean, Euskal Herrian eskubide zibil eta politikoen alde jokatzea, konpromiso demokratikoa da. Eta hain lortatik, ez da gurea bakarrik, demokraziaren alde gauden indar politiko eta guztion ardura da, itxien aurrean, sumarioen aurrean behar den bezala mobilizatzea. Hirugarren idea nagusia, bizitza, kultura eta politikaren arteko koktela da. Eta herriko tabernak itxi nahi dizkigutenean, gure bizitza da, erasotzen dutena. Asko zere larriagoa da egin nahi dutena. Ez digute bakarri gure jabegoa dena, gure propiedadea kenduko. Egia da, dekomisioik horrelakoarik ez dara egin, 1996 urtetik ona. Baina asko zere larriagoa da kendu nahi dutena, ez dizkigute lokala kendu nahi. Kendu nahi dizkigutenak asko zere goza importantea godea. Milaka orduz lan ditugun proiektuak dira kendu nahi dizkigutenak. Gure txokoak eta gure harremanak sortzeko espazio izan den tokia da kendu nahi digutena. Nola ez, maitasunez, atseginez eta askotan malkoz eta erifarrez bizi izan ditugun uneak izan dira herriko tabernak. Eta herriko tabernak itxi nahi dituztenean beraz, guzti hori da zapostu nahi dutena, amets politiko osoa da itxi nahi dutena. Baina, eta nabarren idea eta bukatzen nua, ez dute ezer ikasi, alperrik da biltza. Bereka nahian, legez eta indarrez, euskara irakaskuntzatik gota zutenean, ikastolak eta helion euskalduntzen gure mendua martxan jarri genituen. Euskal kanta gintza, suntxitu nahi izan zutenean, ez do kamailu bezalako movimentu bat sortu zuen herri honek. Bere garaian, egin itxi zutenean, beste egunkari batei, atea zabaldu genizkion, eta horrela sortu zan gara. Euskaldunon egunkaria itxi zutenean, beste egunkari batei eman genio sorrera, berriari. Gazte erakundeak ilegalizatu zituztenean, erakunde berriak sortu genitu. Presoen aldeko herri mugimenduak ilegalizatu dituztenean, berriak sortu ditu. Indar politikoak ilegalizatu dituztenean, berriak sortu ditugu. Zer egingo dugu txokoak itxiko dituztenean? Evidentea da, berriak sortu beharko ditugu. Berriak sortu beharko ditugu, egoera politiko berriari egokitutako azpiegiturak beharko ditugu. Eta beraz, ez eki, nire bako zarritzaio. Itxiko dizkigute, indarrez itxiko dizkigute, baina batalla politikoa baduko dute. Azken egunetan eta herri arresietan ikusi den moduan, azkenean atxilotzen gaituzte, baina borroka politikoa galdu egin dute. Herrikoak itxiko dituzte, baina faktura politiko alik eta urtien aurrenduko dute. Eta aurrena begira, lortuko ditugu berriak martxan jartzea. Eta bukatzen nola, zein da bide hori? Ba bide hori desobedientzia eta resistentziaren ildoa da. Eta zergatik, joan da nilean onartu dute lehi mordaza, moza legea. Joan dan hilean onartu dute kodigo penal berria. Eta gozalegeak eta kodigo penal berriak dinamika sozial osoa zigortzeko egina daude. Ez gure kontra, movimentu sozial guztien kontra. Eta beraz, ez da gau beste bidarik desobedientziarena espaldiko da. Guk urte askotako borroka dara magu gania. Eta zerbait ikasi dugu. Beraien ez dute zer ikasi, imperioa galdu zuten eta gu hemen daude. Guk gauza importante bat ikasi dugu. Ez duela balio erantzumindoan eraikintzailea espaldun bada. Eta beraz, desobedientzia eta resistentzia eguz, proiektu berria eraikintzea joko dugu. Besterik gabe, mila esker etortzen gati, segi lanean eta gogoratu udazke hortan datozela askapenako epaiketa, segurako epaiketa, ekineko epaiketa, abogatuen epaiketa, eta herrirakoen epaiketa gutxienez ere datorren urtean edurrengoan tokatuko diala. Eta beraz, ia denen artean, erantzun soziala handi bat emanez, poliki-poliki, borroka politiko irabazten dugu, eta aurrera gaurreko gure proiektu nazionala eraikitzen dugu. Besterik ez, mila esker guztiei.